Hamabi bersolari plazan ibiltzen ginenak. Orduan, Azpeiti berso herri izateko arrazoiteko bat koplatek. Gaur berso plaza egiteetzan garai hartan, Santageda eta Gabonetako koplatako ibiliek garrantzi zugarrak zian. Da, hemengo bersolari askok, gaurko berso eskoletako bersolari gaztiek txapelketa bateko prestatzen dien bezala, Santaskako eta prestatzen joan garai hartan, eta ez plazak egiten zituzten bersolariak bakarrik, plaza taileatu etzin bersolariak nola 2 puntuko zea dan, kopla motxa dan, hori ite baina baituan, koplak Gabonetako eta Santagedako koplak hemen arrakasta izugarrak izan. Eta hor lan asko inoan bersolaritza lantzeko asko balio izan ziren horrek. Kuriosuan, nik koplak, ikasitako koplak egin ibiltzen joan mutikoak. Eta nik txiki dut netxekoan, neure arrokari puntu bat. Nik egun ematen, atea bat bademane Santagedezkien, ateako nok bat-batin neure koplakin. Eta nire launak, nire kidekoak, mutikozkorrak, azituan. Eta ik hondorat ez, nizte hona ida, ni niño honden. Eta 14 urte nituen urte, eta 13 urte ziren. Bintzat, esan itxoten, nire launei, aurten nik egon berdeat. Baina, koplari, esan itxoten, da ezekiten aile bersotan egin hori, nik sekretu nasioan hori. Eta aurten nik egon berdeat. Eta leheno koplak kantatzen zituena, beregoek, bat zeban dura asparaz baren dezoan, dara, pos hartu ziren, eta, bueno, bale. Ekarri euskan egin koplak eta ekarri zian Kriston, Tamarreo, Tamoz, kopla, ekarri zizkian behar kantatzen zituenak. Eta Azpeiti gine orduan marista egituan, eta dibujo matatzen ginen gau bien, eta dibujoa foto ginen kuadrelia, eta handien bueltan gendu zela, bizikletan, da gure etxeko kruzi ezareko hartan gehatu, eta eman ziztan kopla, bai ikasteko, buruz ikasteko. Eta nire arrokeri pointxu bere horrein puzkoan itxon bapena. Artu ziren tiru bezala. Ni galeinu edan egin abedanak apuntatzen duen burri hori jota harriman da. Orduan hasi ninoan bersotan behi momentu hartan bat-batien. Ez niz edo jimerrek, ni bat-batien erten berdia. Eta lauloan ninoan, eta harritxute gaitutxuan koplatan egiten nula, bat-batien. Eta erten nian, nire buruei apustu egin da, erten geha, baina noski tartien Santagedanak eta kantatzen ezkin, baina etxe bat joten itzen gara jen, etxeko atxona eta amona eta batzui egurra, beste batzui lorea bota, baina batien. Naizta goizean atera garen, koplak berritzeko asmoz. Etxe honetan kantatu partez, igual entzutera gatoz.